ere dena barrurako, erantzazute ezer ez baita faltako, ta prestaka mamilak bihar goizerako, ta prestaka mamilak bihar goizerako. Gure bikotea da oso serioa, ikusten da dutela hor amodioa. Hau zuentzako dugu toki propioa, gu gara mariatxien euskal bertsioa. Hori da hori sustrai ironia fina, ojala gul kantuan ainonak baina. Naiz eta saiakera daukagun egina, ez dakit bat badaukan efekto berriña. Ez dakit bat badaukan efekto berriña. Hemen bi mariatxi desmelenatuta, azalpen bat daukagu, mesedez ez uka. Hasiko alzerate elkarri musuka, euskaldun hori gehiago kostatzen zaiguta. Dianan asmatzea eta kompromisoan nahi gabe jartzea, lortu baitezun eskak txaloja hartzea eta bere lagunak disimulatzea. Eta bere lagunak disimulatzea. Hemen pasa zaiguna Aitor nabarmenda, fijatu ote zara, esan baietz benga, esan ditudanean musu eta prenda, hirugarren laguna gehiago da. Hirugarren laguna gehiago. Lehenengo itzulpenak gaztelera on batez saiatu egin zera noski borondatez, baina musuaren azgeldi egon zaitez. Hitzak itzultzen dira baina ekintzak ez. Hitzak itzultzen dira baina ekintzak ez. Hortxe daude bi maite bat eta besteko, ta zu hirugarrena etzen dun usteko. Normala da egotea malkotan usteko, beti behar du norbait kandelak eusteko. Beti behar du norbait. Irudimenarinik ezin egin iskin, horrela ikusita bere kiskurrekin.
imaginau Cupido eta gaur San Valentin. Kantzontzillotan eta arkontxoa. Kantzontzillotan eta arkontxoa. Persona Aitor se chorrada de arde tokian koduzu ostikada ikusten du Cupido zenion gizada bajakizu Cupido psikologoa da bajakizu Cupido psikologoa da. Ez ez serio esan bueno erdi broma, baina eginkizuna serio sakona. Geziarekin ondo jodezu biona, denentzako ez dezu apunteri ona. Denentzako ez dezu apunteri ona. Oso gauza sorgina denez maitasuna, frogan ipini oidut denon gaitasuna. Apunteri errurik ez dezu laguna, hortan egin behar du aldunak alduna. Hortan egin behar du aldunak alduna. Bakean zegoena ala utzita hobe, beste gauza bat ezin barrenean gorde. Aizen bat abildade, ta zenbat umore, ta zein den esatea izango da hobe. Jubilatuta hasi zaiguna aktore, jubilatuta hasi zaiguna aktore. Aktore pikaina da ona mundiala, esaten dute dala guztiz naturala. Dena antzesten dula behar dan bezala. Oskar bat jasoko du noiz baiten osala, baina orain eskua altxatu dezala. Baina orain eskua altxatu dezala. Orain ez da aktorez gehiegi gozatzen, dena ume gaztetxoz ari da osatzen. Baina zuri begira aitortzera goazen, bogar bere gairaian horrelakoa zen. Klasikoak ez dira modatik pasatzen. Klasikoak ez dira modatik pasatzen, baina segi ezkero laguna xaxatzen. Ikastolan sorreran zuen parte hartzen,
eta hanpo sortzeko. Ere zen ausartzen, aktore baino lehen, ekintzailea zen. Aktore baino lehen, ekintzailea zen. Beraz talentu aldetik ez doa eskasten, eta berari esker denak irabazten. Esan dezuzuk geldi egoteko ezten, hasi aurretik aktore eta trajeak jazten, aritu zen Beasainen gidoia idazten. Aritu zen Beasainen gidoia idazten. Ta hortan eman zuen alako nibela, gauzak egin zituen behar den bezela. Esker honik ez zuen jasoko bestela, nik uste dut lagunak ulertu zuela, gure bizi modu hau teatroa zela. Gure bizi modu hau teatroa zela. Eta parte hartzeko bere afanean, lanpila bat egina da iraganean. Orain ere alatxu asteko planean, zergatik hasi zera aktore lanean, noiz eta goen kale bukatzen danean. Noiz eta goen kale bukatzen danean. Etzazu hortik segi alto, Aitor, alto. Asko zasmo hobeak dauzkat beretzako, bere abildadea harturik aintzako. Honek asmorik ez du goen kalerako, baizik Donostiako zinemaldiako. Baizik Donostiako zinemaldirako. Idatzia daukazu zurk bide horria, zeure esperientziatik ondo eratorria. Lan isila delako horren jatorria, Donostian bazera ongi etorria, guk jarriko dizugu alfombra gorria. Guk jarriko dizugu alfombra gorria. Biliko alguke alfombra gorria, hartu beharko bere horretan neurria. Jose Joakin ez alda nahiko izarria, laizter da Donostiko artista berria. Donostia saria hartzera joango da, urrezko mozkorrana hobea izango da. Hori ez alda izaten festatak gerora, hortara heltzeko ere badauka demora.
Donostitik onera itzuliko algara. Saioa osatzera bertatik bertara. Jadanik heldu gara ordu batetara. Etxera joateko ordua aldaba. Amabietarako beste amaika falta. Oraindik bota behar berso on galanta. Bueno, alez alegu goazen tipitiapa. Poliki hasten dena beti heltzen data. Tazkar joan ezkero frakaso seguru. Lehen ere magina bat eduki ditugu. Beraz horretan ere ibili zaitugu. Nahi gabe ere presa galtzen baikaitugu. Poliki joan behar da etan goxo goxo. Bilakatu artean ilargia itxaso. Goxotasun horretan gehienak eroso. Horrela jardundare seguru frakaso. Ritmo honen nabaita erdibidekoa. Alegira zurera ni ibiltzekoa. Erdibidekoa edo bide erdikoa. Hori ez da izango, zera kompletoa. Berriro frakasoa ez esateagatik. Aitor esan ezazu hori zuregatik. Irakurri aldezun ere hitzetatik. Nik dena ematen dut jakiteagatik. Azken aldian hortan altzabiltza triste. Iritsi altzaizkizu hainbeste albiste. Kontrasomatzen zaitut eta mimo eske. Orduan biok ondo konpondu gaitezke. Ara hortxe maiean kanela potea. Afrodisiakoa da gainera topea. Nahi altzen uke zure basoan botea. Ni nahi dudan Aitor hemen egotea. Marrubiak faltatzen zaizkigun bakarrik. Batzuetan ez dago marrubi beharrik. Egia nata bada marrubik alperrik. Aizu urbildu baina ez egin indarrik. Gurtzaka ari zera ez dakit zertako. Nik ez dizut bultzatzen, nahi zaitu dalako. Parekoari eutxi behar zaiolako. Hau porno egia da derrepente arzailuz sartu zait burura. Hori etorriko zen kontzientzi modura. Takordatu zait bere aterki zarrura. Zertzun deabru edo aingeru itxura. Gogora zen aldezu kontatu bizuna. Andrealekin egin behar da maitasuna. Joe, hori ez alda lendik dakizuna. Nik aztu izan dut maiz zuk eiten duzuna. Hemen egiten baita haizeak diona. Gau ilun baterako ze kontsejuona.
Noizbait horrela egin zen ama amona. Bistan da jendeari gustatu zaitona. Bi gorritu egin dira ezkerreko maian. Oiek imaginatu Zarautzeko plaian. Olatuetan hankak bustita jarraian. Ta bi euskaldun begira barrako maraian. Batzuk akzioa eta besteak begira. Gure Euskal Herriko drama beltza hori da. Noiz bait helduko algara nahi dugun tokira. Ai amets denak bete ahalko balira. Obran gixan bat jota besteak ondoan. Nork jotzen du baitor obran joan dakoan. Aizu ni pikatxoiaz nenbilen lengoan. Dena ulertu dizut aitor oraingoan. Obrei begira sinta altzaudezu ere. Etorkizunerako astea mesede. Oraindikan gaztea zera la fede. Berrogei urtezkero prestatzea hobe. Jo, ez nun esan behar ninere adina. Berrogei direlako kezkatzeko adina. Bai, sentitzen hasi naiz gerritako mila. Laister duzu jainkoa ta ama birgina. Berrogeiko krisia nola dara mazu. Bat ere heldu zaidala ikuste aldidazu. Lasai oraindik planta ederra daukazu. Berrogeiren krisirik ez baitaukata izu. Hori dena mitoa baina ez da egia. Krisi bete-betean zaudela legia. Ez alaukat bat sustrai betiko aurpegia. Nik antzematen dizut gaur zurikeria. Lasai pasako zaizu berrogeita bostekin. Horretaz zenekien, konturik esnekin. Laguntza behar baduzu hor da San Valentin. Krisia hunditzeko biok elkarrekin. Egi alda benetan hortaz zeinek daki. Inork ez daki ezer euskaldun izaki. Egia edo gezurra ez zinera baki. Egin da gero dena jakiten da beti. Egin aurretik baina zaila da jakiten. Jakituriak badu hainbat erabilpen. Danka sartuta gero ezin leike irten. Baino isilik daude eta ez dakit dakiten. Ara ze parre txiki, kompromisozkoak. Horrelako gehiago dauzka Gipuzkoak. Bere bigarren zentzu eta guztizkoak. Hoiei deitzen diegu errespetuzkoak. Baina aitor zeri buruz gabiltza kantari. Ez dakit baina ez gera horren gaizkia. Lengo Andrearen amak zeuzkan egun dabi. Ba azarpenak sobra ulertzen dunari. Esan nahi altzen idan bukatzen joateko. Ja lokartu egin naiz txapolitarteko. Amarterdi falta amabik eltzeko. Baina bada garaia gure esateko. Thank you.
bat igaro degu, berriro noiz binduko zain. Ederki asko sentitu gera egon zaitezkete lasai. Tarteka pena ez izatea hobeto aritzeko gai. Bertsolaritza olakoa da, ez dugu engainatu nahi. Saio hobea irten ziteken, tatxarragoa ebai. Aitor ta biok gaur beha sainen parez pare buruz buru. Oso entzule finta jatorrak parean euki ditugu. Ordu terdian berso kantuan disfrutatzea helburu. Amaierarun ziritsi gara, poliki baina seguru. Zuek ez dakit baina guk behintzat primeran pasatu dugu. Zenbat Kupido, zenbat kanela, eta alperreko teori. Baina gugatik gaur inorrezta, tentazioan erori. Sentitzen dugu fusilatzea zuetako bat edo bi. Baina hain txintxo egotearen eskerrik asko denori. Ta bihar arte behintzat mantendu katxondeo puntu hori. Bersolariok katxondeoa ADN-ean dakargu. Horrexegatik eiten diogu jende gehienari kargu. Naizta bihotzak egiten digun gero isiltzeko enkargu. Eskerrik asko agur Beasain, sekula ez da bera.